Eixo, ongi etorriak azalera, Aiaraldea komunikabidea ekoizten duen bideo podcast honetara. Gaurkoan, denboraliko azken saiora, hain zuzen, eta, bueno, gaur nolabait begirada jarriko dugu Urduñan, ze alde batetik izango dugu Iker Santozildes hiriko alkatea, eta gero, izango dugu gurekin Nekane Salazar, Bizi Urduña elkartearen, bozera mailetako bat. Gehien bat, Ikerrekin landuko dugu azken asteotako egunerokoa, eta Nekanerekin aldiz, tokiko merkataritza, ostalaritza, apurat bere egoera diagnostikoa eta ze egingo duten epe laburrean. Eta gehiegi luzatu gabe, egingo dugu etenaldi txiki bat, Ñimiñoa, eta zuzenean Ikerrekin mintzatuko gara. Eta aipatu bezala, hemen daukagu Iker, ze moduz? Kaixo Aitor, egunon. Egunon, hemen gutxienez badaukagu aire Bai, poquito, ez? hemen ondo gauz, bai. Urduñak udalan uste dut ez daukazuela, ez? Ez daukagu eta nik darmate 3 egun telelana egiten. 11:00 arte egotzen naiz udaletxean eta gero etxera Bai, telelana egitera. egurrezko eraikinen Bai, xarma handia da, baina klimatizazioa beste kontu bat da. bai, hori da. Bueno, eta klimatizazioari buruz hitz egin da, hitz egin behar dugu nola ez, Bai. igerilekuen inguruan, igerilekuen inguruan, ez? Gora bera nahiko izan dituzue azken asteotan, zein da, azalduko diguzu apur bat zein den egoera, zergatik zaudeten oraingo egoeran, eta zein den berez oraingo egoera. Bai, bueno, nik uste dut definizio bat eukiko bagenu, izan nahi zen surrealista. Zatu dena azken asteotan. Susteko gora bati egin behar izan dugu aurre, eta baina bai izan behar dugu, udalak beharrezko izapide guztiak garaiz eta modu egokian egin zituen, baina enpresa izan behar zuen enpresa, azken unean eta bere borondatez, ezin izan zuen bere gain hartutako konpromisoa bete. Beraz, astelehenean larunbatean uste dute irekiko genuen igerelekuak, astelehenean berri txar bat eduki genuen enpresari buruz, eta beraz, larunbatean ezin genuen ireki, baina bai oso azkar erantzun genuen, eta astelehenean ja zeuden irekita igerelekuak. Beraz, orain igerelekuak irekita daude, zerbitzua prestatzen biztanleari, eta ondo. Eta, claro, aipatu duzu ez, hor, nolabaiteko ezustekoa heldu zela, enpresari honen atxiloketarekin, horrek zuei arazo gehigarriak sortu dizue. Ez dakite udalak neurri legalak hartuko dituen. Bai. Une honetan, zerbitzu juridikoak gertatukakoa, aztertzen ari dira, kontratua, hartutako konpromisoak eta zor litezken erantzukizunak aztertuko dira, eta dagokien, interes publikoaren defentsan beharrezko diren neurriak hartuko dira. Eta igerilekuen esparrutik atera gabe, badaukazue berriki azken asteetan zabaldu duzue, bertan daukazuen proiektua eta bertan dituzuen asmoak, azalduko dizkiguzu apur bat zer egin nahi Uste dute duzuen. maiatzan izan zen plenoa, eta han, igerilekuen proiektu, oinarrizko proiektua onartu genuen. Helburua ez da soilik instalazioak berritzea, baita Orduña etorkizunera begiratu behar dituen igeriliku modernoagoak, irisgarriagoak, seguruak, eukitzea, ezta? 1,1 milioi euroko inguruko inbertsioa izango da, eta orain, une honetan, udalaren lehentasuna beharrezko finantzak eta lortzea da, ezta? Proiektua errealitatea bihurtua izateko. Horretan ari gara lanean orain, eta plazoak badira gure asmoa da hurrengo urtean gauzatzea obrak, eta Urduñako merezi dituen kalitatezko instalazioak eskaintzeak. Ez dakigu 27an edo 28an, baina gu nahi duguna da hurrengo urtean obrak hastea. Eta, beste proiektu bati buruz hitz egin da, pasaden astean guraso elkarte, herri eskolako guraso elkarteak aipatu zuen, salatu zuen, bertan dagoen jantokiko proiektua, tokiko produktuetan eta ekologikoetan oinarrituta dagoena, nolabait arriskuan dagoela, Eusko Jaurlaritzak edo proposatu duelako nolabaiteko integrazio vertikal bat,
Mhm. Eta, bueno, euren ustez, horrek jar dezakelako eredua arriskuan. Ez dakite udalak nola erantzun dion egoera horri, ez dakit jarri zareten guraso elkartearekin harremanetan, edo nola dagoen oren kontua. Udalaren jarrera oso argia da. Urduña Herri Eskolak gaur egun duen jantoki eredua, Mhm. balio handiko zerbitzua da, eta gure borondatea da, hori babestea da, ezta? Bihar justu edukiko dut bilera bat, zuzendaritzarekin, guraso elkarteekin, egoera lehen eskutik ezagutzeko, dituzten kezkak entzuteko, eta udalak prozesu honetan nola lagundu dezaken aztertzeko, ezta? Une honetan gure lehentasuna hezkuntza, komunitateari babesa erakustea eta elkarlanean aritzea da. Urduñarentzat, uste dut zerbitzu oso garrantzitsua dela eta geuk babestu beharko genukela. Mhm. Eta bihar daukazu bilera guraso elkartearekin, eta maiatzaren 20an aldiz eskatu zenuten premiazko bilera, garraio ministerioari, gehien bat Bilboko hegoaldeko trenbide saihesbidearen eraginari buruz hitz egiteko, ez? Em, Ez dakit momentuz erantzunik jaso duzuen, eta baloratu duzuen zein nolako eragina izango duen azpiegitura horrek hirian. Oraindik ez dekogu izan erantzunik, eta bai egia da Urduñaren egoera ez da Laudio Amurrio edo hau bezala, zer udalerri horietan trena zatitzen du herria, Urduñan ez, pasatzen da albotik, baina bai egia da, trenbidearen inguruan etxe bizitzak daudela, eta beraz, proiektu honek herritarren bizi kalitatean eta izan dezeken eragina kontuan hartu behar dela, ezta? Gure kezka nagusitako bat da, merkataritza trafikoa hasten bada, aldiriko trenak, segurazki, jeisteko, zerbitzua Arrisku hori dagoela arriskua dagoela, gutxienez. ezta? Eta, hori da agian gure kezka nagusia, zer Urduñan ezin du bere konektibitatea galdu Bilboarekin, ezta herritarrek egun duten zerbitzua aukertu ere, ezta? Eta bestalde, beharrezkotzat jotzen dugu azpiegitura honen ondorioz sor daitezkeen zarata arazoak, prebenitzeko neurri akustikoak aurreikustea. Bai, egia da, aldiriko trenek eta Mhm. merkantzia garraitzen Hori da, dituztenek ez dutela zarata bera hori sortzen. da, ez da, eta egun osoan zehar pasatzen dira, gauez, beraz, uste dugu, garrantzitsua dela, neurri horik, kontuan hartzea. Mhm. Eta gero izango dugu gurekin Nekane Salazar, berak hitz egingo du Bizi Orduña elkartearen inguruan, jadanik zuek udal moduan bildu zarete egin duzu batzarren bat eurekin. Ez dakit ze nolako elkarlana zehaztu duzuen edo zein urratse egin duzuen. Linik eta behin, uste dut, oso albiste ona dela Urduñarentzat, Urduña bizi, merkataritza, ostalaritza, zerbitzuak, enpresak eta ekintzali batzen dituen elkartea da, tokiko Mm. ekonomia indartzeko batez ere, eta elkarlana hainbat arlotan garatu nahi dugu beraiekin, ezta? Tokiko kontsumoa sustatzeko kanpainetan, herriko ekitaldien dinamizazioan, bizitariak erakartzeko ekimenetan, eta beste administrazio batzuetatik etor daitezkeen diru laguntzak eta finantzak eta aukerak identifikatzen lagunduz, ezta? Azken batean, helburu partekatua dugu, Urduña bizigagoa, dinamikakoagoa eta erakargarriagoa eraikitzea, eta horretan gauze lan egiten. Mhm. Eta, bueno, hiri dinamikoagoa sortzeko nolabait ahalegin horretan, berriki egon zineten Mundo Zero egoitzaren, Mundo Zero ekoiztetxearen egoitzaren inaugurazioan edo aurkezpenean. Zure ustez zer ekarriko dio enpresa egitasmo berri honek hiriari nagusiki hirian garatzen ari den ikus-entzunezko ekosistema horretan. Uste dut, urratz garrantzitsua suposatzen duela, ezta? Gure helburua udaletxean eta baita foru aldundian ez da soilik filmaketa puntualak erakartzea, baizik eta sorkuntza, prestakuntza, talentua eta berrikuntza uztartuko dituen proiektu egonkor bat garatzea, eta hau proiektua hori da, ezta? Ikusi dugu azken urteotan, ikus-entzunezkoen sektorea aukera handiak eskaintzen dizkiola Urduñari, filmak eta ugarik eduki dugula, uste dute
pasadan astean eman ziren datuak, eta 26 produkzioa eduki genuen 3 urteotan. Mhm. Eta, bueno, baina aldi berean, eragin ekonomikoa eta sozial zuzena ere sortu dute tokiko ostalaritzan, merkataritzan eta zerbitzuetan, eh? Eta hori garrantzitsua dela. Uste dut, pasadan, bueno, ginenean hitz egiten horretaz, pasadan, bueno, uste dut, Aurreko edizioan, ez aurreko dakit nola esanera. izan zen, baina hori izan nuen, eh? Bueno, proiektu hau ja bazegoen ja ateratzeko, eta orain atera da, eta uste dut Mundo Zerotxeak urrats bat gehiago ematen du, jarduera hori urte osoan zehar mantentzeko aukera ematen duelako, baina bueno, gainera prestakuntza, sorkuntza artistikoa eta ikuspegi soziala uztartuko dituen proiektua da, eta hori oso interesgarria iruditzen zaigu, ezta? Mhm. Ederto, bueno, onaino demoraldi honetan, egin behar genizkizun galdera guztiak, mil eskerik ere Zuei, etortzeagatik. irailan egongo gara berriz ere. Eta bai, iraileatik aurrera, ziurrenik emango izun matraka, nola ez? Urruñako Matraka, matraka ez. berria jasotzeko. Eta orain, bueno, Urduñatik atera gabe, hitz egingo dugu Nekane Salazarrekin bizi Orduña elkarteari buruz eta plantetuko dituzten proiektuei buruz. Eta arestian iragarri moduan, orain gurekin badukagu bizi Urduñako kide bat, zehazki Nekane Salazar da bera, talde motorrean dabil, lanean, bueno, tokiko merkataritza talde horretan, tokiko negozioen elkarte horretan, eta zenbait galdera egingo dizkigu apur bat, bueno, indar berri horren jarduera ezagutzeko eta helburuak eta bar. Orduan, kaixo Nekane, zen moduz? Kaixo, ondo. Ondo? Bai. Bueno, marroi txiki bat sartu dizugu, ez? Ez zenuten espero hain arrera zabala izatea, eta hemendik hemenka egotea, ez? Edabidekin eta bar. Bai, niri tokatu zaite ona etortzea, euskara dela eta, baina, bueno, oso gustora egiten ari gara eta gogo handiz, así que Ondo, aurrera. aldaparik ez. Bai. Lehenengo galdera bueno, nahiko erraza da asmatzeko, ez? Zein da bizi Urduñaren helburua eta zergatik batu zarete? Hori, duela 7 urte edo ez dela aurreko elkarteren akziorik ez dago Bai, nolabait lanean. akorrek utzi zuen, ez? Bere jarduera apur Bai. bat joan zen Hori da, aurreko elkarteak baztertzen. modu naturalean hil zen, eta bueno, guk orain jende belaunaldi berri bat dago, gure artean hizketan negozio berriak ekarri dituztenak, eta proiektu berriak ekarri dituztenak, eta ikusi dugu hutsune hori eta horren beharra, ez? Gure artean komunikatuak egoteko, lantalde bat osatzeko, gure arteko sare hori egiteko eta etor daitezken laguntzak eta oportunitateak ere harrapatzeko, eta uste dugu elkarrekin asko zerazago izango dela modu individualean baino, eta Bai, nolabait horrela, komunitatea sortzea hori ere, da, ez? Horren bai. inguruan. Eta, bueno, aipatu duzu, ez? Belaunaldiak eta aldaketa bat egon da, gero daude tokiko negozioei lotutako egiturazko arazoak, ez? Zein da zuek, osea, gehien bat Amazon, internet eta horrelako mehatxuak, zein da egiten duzuen diagnostikoa zuen sektorearen inguruan Urduñan? A ber, hori hor dago, uste dut oraintxe bertan belaunaldi aldaketa horrek betiko negozio eredua alde batera utzi duela, itxi diren negozioak ez dira berriz ireki, baina hori ere modu positiboan ikusi behar dugu. Bakoitzak bere proiektua ekartzen duelako, bere erara moldatu nahi duelako, uste dut ere jende gazte eta oso prestatuta dagoela bere eredua defendatu nahi duenak, eta ez betiko modelo hori jarraitu Ez, nahi ez du. izatea oinordeko txabal, baizik eta bakoitzak berea Bai, sortzea. bentsat hori Orduñan gertatzen ari da, ez? Eta hori ba
ere gure gaur egungo nola kontsumitzaile eredua nahi dugula dana oraintxe bertan, oso erraza dela mugikorretik eskatzea, baina, bueno, guk uste dugu hori Bueno, gero ez dela hain arraza, ze gero jaso behar da, etxean egon behar zara, edo ez, eta azkenean askotan beste tokiko merkataritzako toki batera joan behar zara jasotzera. claro. Orduan ez da... A ber, guk uste dugu hori bideratu daitekela, esitu daitekela, hiri txikietan eta herri txikietan bizi dugunok badakigu horren balioa eta guztion esfortzua pertsiana zabaltzeko. Eta uste dut badagoela nahi hori, ez? Hau Mm. aurrera atera nahi izatea. Eta hori guk uste dugu Urduñan eskaintza oparo bat dagoela eta kalitatezko dendak eta zerbitzuak eta ostalaritza dagoela eta hori defendatu nahi dugu. Osea, aldaketa honetan badagoela guretzako tokia ere. Eta gero, sektore dinamikoagoa eta erakargarriagoa sortu nahi duzula aipatu duzu, egin dituzuen lehenengo adierazpen horietan. Bai. Zeintzuk dira zuen ustez dauzkazuen indarguneak eta agian ahulguneak? Bueno, guk uste dugu gure irudiari, elkartearen irudiari garrantzi handia eman behar diogula, ez? Mezu oso garbiak ematea, irudi polita, modernoa eta guztiontzat Ulergarria edo? ulergarria izan behar dela, sare sozialetan eta horan egoteko garrantzia. Eta hori, belaunaldi aldaketa honek besteei atzera geratu direnei lagungarri izaten zaio eta elkargarri, ez? Haiek ailegatzen ez diren leku horretara, elkartearen bitartez heltzen garela, ez? Eta hori bultzada eman nahi dugula gure eskura dauden gauzak egin, ez? Ekintzak, hori, bueno, dendak sustatu, jendea bultzatu pixka bat gauza atrebiduagoak egitera, eta hori gogo asko daude, eta jendeak ez dauka beldurrik. Osea, de perdidos al río esaten dugu, zergatik ez saiatu. Bai, nolabait ikusten duzuela, zuen eremuetatik aterata guztien artean bestelako jarduerak egin aldituzuela, ez? Uste dugu ere bi hildo dagoela lantzeko, ez? Alde batetik eguneroko bezeroak zaindu egin behar direla, guk lehenengo aukera izatea beti, herrian dagoena aukeratu behar dela, ez? Baina Urduñan ere gertatzen ari da turismoari bultzada handia ematen ari zaiola, eta orain arte ez dugu hori harrapatu, ez? Ez dugu aprobetxatu. Orduan, ahulesiak hor egon dira, igual ez geundela hain prest, informazioa emateko, zerbitzua emateko, egunkaria ez egoen kontrolatuta eta hori ere landu nahi dugu, ez? Non daude aukerak, jarri erraz, ez? Eta hori, horretarako aplikazio bat egiteko idei bat dago. Hitz egin dugu Josefinoseko ikasle batzuekin egiten dute aplikazioen desarroioa eta hola. Eta modu lokalean funtzionatzeko, eguneroko ordutegiak, hizkerak, notiziak denetarik, eguneratuta egoteko, eta kanpotik etortzen direnak, hori, informazioa modu erraz batean izateko, eta kanpora izateko, orain arte hori gertatu da. Osea, abuztuan adibidez, jendea etortzen zen balnearioa, badauka afluentzia handia, eta nona faldu dezakegu. Eta ezin dituzu beste leku batera eraman, ezin dituzu Amurriora eraman, hemen geratu behar dira. Hori landu nahi dugu. Eta Bai, dagoen potentzialitate hori ustiatzea gutxi. Bai, gure inguruak, gure ingurumenak erraz jartzen du hori, ez? Oso polita delako, erakartzen duelako horrelako turismoa, eta daukagun plaza eta merkataritza eredua
ez da leku guztietan ikusten. Mhm. Gu hor gaude plazan gehienak bizi hori, bizitza hori sustatu eta aprobetxatu nahi dugu. Mhm. Eta amaitzeko, pare bat hilabete edo dauka taldeak, elkarteak, Bai. eta epe laburrean ze planteatu duzu? Ja, iragarri dituzu zenbait ideia hor lantzen ari zaretenak, baina, bueno, agian epe laburragoan ikusgarri egongo diren neurriak zeintzuk izango dira. A ber, momentuz, aurrekontu oso murriztua daukagu, hori egunkari bat egiteko nahia eta ondo antolatu, datorren urtera begira, eta, bueno, momentuz kanpaina txikiak egitea, Mhm. bertako bezeroak premiatzeko, adibidez, bizi kartilla daukagu pentsatuta egitea, non erosketak egiten dituzu leku desberdinetan, errotazioa ere sustatu ez bakarrik komertzioan, zerbitzuetan eta ostalaritzen ere, eta zuzeneko sari bat izatea, eta gero beste handi batera sosketa bat egiteko, ez? Mhm. Esperientziak dana orduinarekin lotuta, bertako produktuekin, eta hola. Gero ere, orain orgullo gehien eguna dela eta, mezu batzuk bota, hori argi daukagulako, guk zabalik gaudela elkarte bezala guztiok ondo sentitzeko eta Bai, eroso sentitzeko askatasunez horretan. bizitzeko, eta horrelako gauzak ere mezu horiek zabaldu nahi ditugu. Mhm. Eta bueno, hori momentuz gauza txikiak. Duela hilabete bat egon garela benetan elkarte bezala sortuta, eta pizkanakagoaz aurrera pausoak ematen, baina hori, ondo egin nahi dugu, hasi ez dugu gehiegi aurreratu nahi, ez da Mhm. korrika egin nahi. Oso ondo, bi hilabete edo hilabete eskaz daukazu, baina badituzue ideia asko. Bai. Orduan, mil esker horren guztiaren berri emateagatik. Eta, bueno, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, zerbait utzi duguna tintontzian. Ez. Ez, perfecto. Bueno, honekin guztiarekin esango diogu agur gaurko saioari, gogoratu, gainera eguraldi honekin, agenda duzuela ikusgai aiaraldea.eusen, eta nola ez, astebururako dauden planak hor nolabait aurreikusi ditzakezue, eta aste osoko albisteak bertan dituzue. Orduan, honekin momentuz itxiko dugu denboraldia, baina laster berriro ere egongo gara hemen aiaraldean azalera. Hasta arte.